Bueno, hau izan nintzen uztailak 7an eramaten dugun trajea. Hasiko zen bertze dantza honetan bezala boneta batekin. Gero traje guztia xuria, ator xuri bat, galtze xuri batzuk. Eta hemen dena nahiko, lesakan bakarrikan edo dire eskapulariuk. Eskapulari hauek hauniztan izaten dire hereditarioak edo baldin mozu zure antzineko belaunaldiko bateko eskapulari, zure atxanak edo atatxenak edo haunizetan izaten da gore bat hori eramitea. Eta gero zintak, bakoitxan haitxun kolorekuk, izaten da kanpotikan kolore bat eta barrentikan bertze kolore bat, dire bi zinta bazala, eta hori bakoitzak aukeratzen du bere gustora ze kolore. Gero faja gorri bat, bi kolopiuk hemen bukatuta, antzinera begira bi muturrak, eta gero polainak. Polainak matuzte kaskabelak, eta hori más o menos egoten dira, hauek ere izaten dire hereditariok edo antzinetika norbaitek emana eta hori da. Eta hauek normalin egoten dire belauna eta oinan tartin. Ez belaunan alturin eta ez más o menos erdi aldera. Eta gero espartzin batzuk, ez dire espartzin hauek, ez dire bertze espartzin normalak xuri eta gorri bazala kruzetan lotzen, egiten da koropio txiki bat hemen, gotxiko aldien. Eta hauxe izan nintzen, mamulta. Hauxe izan nintzen trajea uztail 7an dantzatzeko.